Datorren igandean anoetan egingo dugun ekitaldi bati alik eta oihartzun handiena ematen, ba alik eta jostailu gehienak edo jasotzeko, ezta. Gurutze Gorriaren urteko kanpaina da, dakizutenez, jostailuen bilketaren kanpaina. Nerekin gaur Joan Freixa, Gipuzkoako Gurutze Gorriko koordinadorea. Eta, bueno, bosgarren urtez ja Realaren fundazioak kanpaina honetan parte hartzen duela. Eta, bueno, ba, urterokoa errepikatzeagatik ez du horrek esanahi garrantzi gutxiago daukanik, ezta. Azken finean, kanpaina honen helburua eta xede nagusiena da, ba, Gipuzkoako haur guztik gabon hauetan bere jostailua eduki dezaten. Eta jostailu eduki dezaten baldintza berdinetan guztik. Hau da, jostailu berriak behar dira eta jostailu ez belikoak eta ez sexistak. Zergatik jostailu berriak urtero egiten dugulako konsiderazio berdina eta bereiek oso ondo esplikatzen dutelako kanpainian, ezta. Azken finean, ba, horren artean inolako berdintasunik ez egiteagatik, ezta. Hau da, nire lagunak jostailu berria jasotzen baldin badu, zergatik nik ez. Eta horri aurre egiteko, ba, guk kanpaina honekin bat egiten dugu. Eta eskatzen duguna da, datorren igandean, Valladoliden kontrako partidura gerturatzen diren zaleak, ba, eraman dezatela jostailu bat. Partidua arratsaldeko 6:30 da, eta 6 lardun gutxitatik, uste dut, okeratzen banago, edo 6-etatik, 5-etatik, barkatu, 5-etatik, bai, 5-etatik aurrera, han jarriko ditugu 3 gune, jostailu horiek biltzeko, eman dizuegun dokumentutxo horretan hor dakazute informazio guztia. 3 leku izango dira, bat topoaren estazioaren inguruan, bestea hotel Anoetaren inguruan, eta bestea 17 atearen inguruan, hau da, belodromo uruntz ematen duen zea hartan. Hor, 3 gune izango dira, 3 karpa jarriko dira, eta jostailua jaso ahal izango dira han. Esaten dugun bezala, gure deia eta gure eskakizuna da, ba igandean bakoitza bere jostailu berriarekin etortzea. Esaten duten bezala, komunikabideen laguntza behar dugu, ahalik eta oihartzun handiena honek eduki dezan. Eta hor izango dira, bai, Gurutze Gorriko voluntarioak eta baita ere Reala jarriko dituen voluntarioak. Voluntarioiek izaten dira gure arrobiko jokalariak, ezta. Esaten dugun bezala, beti urtero Realean jokatzeak, arrobian jokatzeak, ba, konpromiso batzuk suposatzen du eta exigitzen ditu, ez da bakarrik futbolean aritzeak, eta horrelako ekintzetan uste dugu parte hartzeak ere badaukela kutsu ezitzaile bat edo behintzat elkartasuna bultzatu nahi dugun kutsu bat gure jokalari gaztetxoen artean. Eta nire aldetikan ezer gutxiago, gehiago. Eskarrak eman aldez aurretik emango diguzuen laguntzarengatik eta bueno, aber iaz uste dut zuzenduko iazu uste dut lortu zenituztela kanpaina osoan 4.300 eta piko jostailu, ezta. Pentsatzen dut zuen helburua izango dela urten gehiago lortzea, ezta. Eta bueno, ba, Realeko zaleek erronka horretan bere bultzada ematen baldin badiete, ba, guztiok pozik, ezta. Queremos agradecer a la Real Sociedad y a Real Fundación ya por el apoyo que nos han prestado estos últimos años en la campaña de juguetes. Gracias a esta colaboración, por vuestra parte, la campaña ha logrado una gran difusión. En la pasada edición recogimos en Gipuzkoa más de 4.000 juegos y juguetes que fueron destinados a 1.500 niñas y niños cuyas familias se encuentran en situación de vulnerabilidad. En el partido del año pasado se recogieron cerca de 500 juguetes, por lo que queremos especialmente dar las gracias a la Real por esta iniciativa y a la afición por la gran acogida que ha tenido con esta iniciativa. Este año nos hemos propuesto el reto de llegar a superar los 4.000 juguetes y para ello necesitamos la participación de toda la ciudadanía. Por ello, desde Cruz Roja os animamos a todos y a todas para participar y acercaros al partido del próximo domingo con un juguete nuevo. Eskerrik asko.
Si conseguimos que cuanto más gente sepa que el domingo se va a encontrar con eso, seguro, estamos seguros que, porque lo que nos ocurre todos los años, y eso lo pueden decir los voluntarios, es que mucha gente se acerca y nos dice, ay, es que si lo hubiese sabido, hubiese traído el regalo. Bueno, pues vamos a intentar que cada vez tengamos menos gente de esa que nos diga si lo hubiese sabido, porque ya lo ha sabido, ¿no? Es verdad que ya llevamos unos años, por lo tanto hay gente que ya lo conoce, pero tenemos que llegar a más. Por lo tanto, traer el juguete, colaborar y luego ganar los 3 puntos y todos contentos.